Iskanbila aukeratukot, ze nik euki ditzudan disko guztixetatik, buelta gehixen eman ditzugun diskua eurena da. Jaio eta hil, aparte, Bombshell Rockseko Street Art Gallery diskua. Bai, diskazo. Kantu bat, ripeko edozein. Baina, bueno, bat esango bat, El Violador kantua. Ez da oso ezaguna, eta, bai, temazo. Oskorriren Euskal Herrian euskaraz kantuan, geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Eta beste bat esango, ertzainak taldean, nork ez du maite askatasuna, naiz da leher dedin eskuartean. Esango dut, gotzon, Iskanbilako gotzon, ze nik gitarra hartu izanean erru ondisa berak euki dau, eta baitza esango dut, erripeko jul. Ze naiz da gauza asko ezein, 3 akorderi soinu hain zorrotzatatia oso zaila dako, eta berak lortzen zaben. Gehien bat streaming bidez, askartasunagatik eta erosotasunagatik. Naiz eta gero musika eukitzian balixua galdu, ni be sare hortan eroritzen hau. Euskal Herrian sala asko ditugu ez, eta egiza zan txarrak oso gutxi. Baina, lan bat aukeratuko Tafaiako kube aretoa, horitzapen oso hona daukotelako eta bai. Esango dut, Azpeitiko Txarrantza Taberna. Naiz eta lekuz eta soinuz ez izan areto honena, han sortzen zen girua eta berotasuna ondo gorreta daukot. Edinburgon ikusi nagoen Joe Bonamassaren kontzertua. Egiza zen 3 orduko emanaldia izan zen, eta azkar pasau jaten, eta egon nintzen 3 orduak hau zabalik egira. Espektakulo. Ez nago oso seguru, baina esango nauke dela Latzenen Ardi Larruz diskua. Orduan txerik 13 bat urtekin nagolako ez zen. Azkena Brigade Lokoren amets bati lotuta diskua.